Authorities, ladies and gentlemen, I would like to start by congratulate Bombas Azkue Pumps for its business achievements and for its history, and to congratulate all of you who have been part of this project. Bombas Azkue Pumps is an example of Basque industry, committed to its country, a company that invests in the future and which builds trust. The Basque government and all the institutions are going to continue to support and assist the company and Basque industry. Our target is for industry to represent 25% of the GDP in the Basque country, and we believe industry is the driver of the Basque economy. Herri agintariok, Bombas Azkue enpresako arduradunok, familia osoa, jaun Andreok, egunon. Eta eskerrik asko Azkue enpresari hartu duzuen erabakiarengatik. Garai zail hauetan inbertitzea erabaki duzue, eta konfiantza sustatzen du erabaki horrek. Industriaren aldeko inbertsioek konfiantza ekartzen dute, eta hori da egun behar duguna. Eusko Jaurlaritzak enpresan sinesten du. Gipuzkoako aldun nagusiak lurraldea aipatu egin duen bezala, Eusko Jaurlaritzak enpresan sinesten du, eta enpresan laguntzen jarraituko du. Industrian sinesten dugu, eta industria laguntzen jarraituko dugu. Aste honetan, 2017-2020 industrializazio plan berria onartu dugu. Gure nahia da beste jauzi bat egitea, Bombas Azkuek egin duen bezala, guk ere beste jauzi bat egitea, ezinbestekoa baita gure helburu nagusia lortzeko. Hau da, industria euskal ekonomiaren produkzioaren 5% iristea. Industria plana gure ereduarekin bat dator eta enplegua eta ekonomia suspertzeko planaren esparruan kokatzen da. Industria plana gure estrategiarekin bat dator eta zientzia, teknologia eta berrikuntzako euskal planarekin lotzen da. 2030 energia estrategiarekin, Basque Industria 4.0 eta 2020 agenda digitalarekin, enplegu estrategiarekin, nazioartekotzeko planarekin, ekintzailetzarekin, lanbide heziketa eta unibertsitateko hezkuntza proiektuekin. Eredu bat dugu, estrategia bat dugu, enpresa eta industria egunero laguntzen ahalegintzeko. Ez da gaurkoa, hamarkada luzez, 80. hamarkadatik izan dugu industriaren aldeko estrategia argia, eta oraingoan industria eredu horretan jauzi berri bat emateko unea iritsi da. Nuestro modelo y nuestra estrategia pasa por apoyar a la empresa, como ha mencionado el diputado general de Guipúzcoa, a la empresa y a la industria. Esta es una tarea del conjunto del Gobierno, es una tarea del conjunto de las instituciones vascas y que aplicamos todos los días. Es una tarea de todas las instituciones públicas que afrontamos desde la colaboración y la concertación. Los retos de la economía competitiva global nos demandan trabajar juntos. Somos conscientes de las dificultades que atraviesan muchas empresas, mencionadas también por el diputado general de Guipúzcoa, y nos van a tener siempre cerca, dispuestos a ayudar en la medida de nuestras posibilidades. Nuestra labor es contribuir a consolidar, como se ha dicho también, un ecosistema que dé respuestas a los grandes retos de la industria vasca. Una industria que siga generando actividad, riqueza y empleo, más abierta e internacional, más avanzada y adaptada al reto de la digitalización. Una industria que apuesta por la formación permanente, la participación y promoción de las personas. Bombas Azkue es un ejemplo de industria vasca que invierte en el futuro y que genera confianza. Ondo ezagutzen ditugu enpresen zailtasunak bai, eta Eusko Jaurlaritza eta euskal erakundeek beti izango gaituzue edo izango digute edo izango gaituzte gertu. Elkarlanean ere sinesten dugulako, baina ez bakarrik zailtasunak dituzten enpresak guztiak. Lehiakortasuna irabazi behar dugu.
industria gehiago, hobea eta berriagoa sustatu nahi dugu gure ekinbidearen bidez. Industria lehentasun bat da, eta helburu horrekin 1.225 milioi euroko aurrekontua onartu dugu. Eskerrik asko berriro ere Azkue enpresari eman duzuen aurrera urratz, aurrera pausu honengatik. Industriaren aldeko inbertsio hau, etorkizunaren aldeko inbertsioa da. El Gobierno vasco y el conjunto de las instituciones vamos a seguir apoyando y acompañando a la empresa y a la industria vasca. Compartimos el objetivo de lograr que la industria represente el 25% del Producto Interior Bruto en Euskadi. Creemos en la industria como motor de la economía vasca. Esta semana hemos presentado el Plan de Industria 2017-2020. Se enmarca en una política económica de apoyo permanente a la actividad y la generación de oportunidades de empleo. Hemos comprometido un presupuesto directo de 1.225 millones de euros estos 4 años. Es un compromiso de nuestro programa que vamos a cumplir. Estoy convencido de que con estabilidad, confianza y perseverancia vamos a lograr alcanzar los objetivos que compartimos: crecimiento, oportunidades y empleo, reducir el paro por debajo del 10%. A favor de este empeño, el Gobierno vasco está y va a estar a la tarea siempre. Así pues, Bombas Azkue, Azkue Pumps, zorionak, enpresa berri honegatik, Ricardok esan egin duen bezala, eta gure aitormenik egindako lanagatik 107 urte hauetan zehar, eta bizitza oparoa izan dezazuela aurreko urteetan eta hamarkadetan zehar. Zorionak eta eskerrik asko benetan.